Ekuazio linealen sistemak. Nola ebazten dira? Ekuazioz osaturiko sistemak multzoak dira. Non giltzapen agertzen dira landu beharreko ekuazioak. Bi ekuazio baldin badauzkagu, bi letra izango ditugu bilatzekoak. 3 ekuazio baldin badaude, 3 letra, x, y eta z. Hemen, giltzapen dauzkat, bi ekuazio, linealak esaten zaie, x berbat eta y berbat modukoak dira, ez dago x berbi edo y berbirik, eta hauen marrazkia egingo bagenduke, linea bat, lerro bat lortuko genduke, bakoitzaren grafikoa bezala. Bueno, hori bakarrik izena besterik ez da. Egin behar duguna da, ebatzi ekuazio linealen sistemak. Hau da, giltzapen dauzkagun bi ekuazio hauek hartu, eta zer ateratzen da? Bueno, ateratzen dira x eta y-ren balioak. Hau da, adibidez, pentsatu zazue, x dela nik poltsikoan dauketen euro kopurua. Eta y da nire lagunak poltsikoan daukan euro kopurua. Bueno, ebazpena egitean, ekuazio sistema hauen x eta y-ren balioak bilatzean, datu horiek lortuko ginuzteke. Horretarako 3 metodo daude. Ordezkatze, berdintze eta laburtze metodoak. Nik ordezkatze hemen azalduko dizuet. Ordezkatze metodoa nola erabiltzen da? Hartzen da, ekuazio bat, aukeratzen da bat, adibidez, lehenengoa, nahi dena aukeratzen da. Bueno, nik nahi dut lehenengoa aukeratzea. Eta hor, askatzen da, x edo y. Bueno, nik aukeratzen dut, lehenengo ekuazioan, x askatzea. Haste naiz. X askatzeko 7x askatu behar dut, alde positiboan uzten dut, eta beste bi y hau hori kentzen pasatzen dut. X askatzeko, edertzen ari zaion 7, pasatzen da beste aldean dagoen guztia zatitzera. Hau da x-en balioa. Bueno, hau ordezkatzen da, erabili ez den ekuazioan. Zein da erabili ez dugun ekuazioa? Hau, ekuazio hori hartu, eta hor parentesia handi bat ireki, eta parentesi horren barnean txertatzen da. Nik lortu deten x horren balioa 25/2 jartzen da, beste erabili ez dugun ekuazio horren x-en ordez. Ken bosti, berdin minus bat. Eta, hasten geha lanean, nola jarraitzen dugu? Bueno, jarraitzen dugu goikoa-goikoarekin, azpiko-azpikoarekin biderketa eginez. 3 bider 25, 3 35, 3 bider minus 2, minus 6. Eta azpiko-azpikoarekin, bat bider 7, 7. Ken, emekate jartzen dugu beste guztiei. Zati 7, zati 7. 7, zati bat 7, bider 25. 7, zati bat 7, bider minus bat, minus 7. 7-renak berdinago baldin badira, osoa ere berdina da. Orduan bakarrik, zenbakitzailean dauden hoiek hartzen ditugu 75, ken 6, ken 25, berdin minus 7. Eta hemen, i kalkulatzeko, zenbakiak alde batera, eta i-ren balioak eskubi aldera positibo ematen diguten, i-ren balioak positiboak diren lekura. Orduan dauzkat, 51 i dela berdin, 82. 51 i-ren balioa 82 baldin bada, i-ren balioa bilatzeko egiten da 82 zatitu 51ekin. 2, hau da, i-ren balioa 2 da. Baina 2 da, hemen agertzen den, i guzti hauen balioa. Karo, x-en balioa bilatzeko, zer egiten da? Bueno, i baldin bada 2, orain, hartzen dugu, berdin da ze ekuazio hartzen dugun, daukagu ekuazio hau, beste hau, eta daukagu baita ere hau. Orduan, zuei errexena iruditzen zazuen ekuazio hori aukeratu. Nik ekuazio aukeratu dut. Zergatik, i baldin bada 2, hemen ordezkatuko dut, eta aurkituko dut ekuazio sistema honetan x-ek izango duen balioa. Bueno, jarraitzen dut orduan lanean, aukeratu dut, nik esan dut, erabili behar dutela, ekuazio hau. Orduan, i-ren balioa jakin ondoren, i-ren balioa baldin bada 2, x lortzeko, aukeratzen dut ekuazio hau, eta hor, i-ren ordez jartzen dut bere balioa. 25, ken lau, 21 zati 7, 3 da x-en balioa. Bueno, esan dutena, soluzioak ez soluzioa, ekuazio sistemaren soluzioa da. Zergatik, soluzioa esan nahi du, zenbat diru dauket nik eta zenbat diru daukan nire lagunak poltsikoan. Bueno, galdera horri erantzuteko, erantzun bakarra ematen da. Ni dauzkat 3 euro eta nire lagunak 2. Soluzioa da, x-en balioa da 3 eta y-ren balioa da 2. Ebatzi ekuazio sistema, eta orain berdintze metodoa erabili behar dut.
Lehenengo gauza metodoa erabaki baino lehenago da ekuazio sistema txukuntzea. Hau da, hemen gauza gehiegi daude. Orduan, txukuntzea esaten detenean zer esan nahi dut? Bueno, hemen egin dezakegu MKT. Kenketa badago, kenketa egitean MKT egiten da. 6 zati 2, 4x. 6 zati 2, 9i. Vale. Eta hemen MKT egin baino lehenago, hau biderketa badago. Orduan, biderketak preferentzia daukate. Orduan, hemen lehenengo biderketa egin behar da. 2 bider x, 2x, 2 bider y, 2i, gehi 3. Bigarren ekuazioan zer egiten dut? Giltzapen dauzket bi ekuazioek, giltzapen jarraitzen dut lanean. Orduan, bigarrenean erabaki dut ez ezer egitea momentuz. Hori egin daiteke. Bat jun lantzen eta bestea ez ikutu. Berriro giltza jartzen dut. Zekatik orain lanean jarraitu behar dut. Orduan, orain bai, hemen MKT berdina jartzen baldin badut, 6 zati bat 6 12 x, 6 zati bat 6 12i eta 6 zati bat 6 bider 3 18, claro, 6renak berdina baldin badira, osoak ere berdina dira. Orduan, galdu ditut izendatzaileak eta orain lana egitea erresa da. Eta hemen ere erenak berdina baldin badira, osoak ere berdina dira. Bueno, lan gehiago egin daiteke. Zergatik hemen x 2 aldiz agertzen da eta y 2 aldiz agertzen da baita ere. Orduan, x eta y guztiak alde batera bidaltzen ditut eta elkartzen ditut. Bueno, hemen bai, hau ja txukunduta dagoen ekuazio sistema baten aurrean aurkitzen naiz. Zergatik dauzka 3 gai. Bat x-ekin, beste y-rekin da bestea zenbaki askea. X-ekin, y-rekin eta zenbaki askea. Eta orain hemen erabakitzen dut berdintze metodoa erabiltzea. Bueno, berdintze metodoa erabiliko dut x eta y-ren balioak bilatzeko. Vale. Baina nola erabiltzen da berdintze metodoa? Bueno, berdintze metodoa erabiltzeko erabaki behar dut. Bai ekuazio batean, bai bestean, letra bat, aldagai bat, askatzea. Edo x edo y, baina bietan askatu behar dut. Bueno, nik erabakitzen dut y askatzea. Orduan, y eramaten dut alde positibora, eta beste aldean jartzen ditut x eta zenbaki askea. Y eramaten dut alde positibora, eta beste aldean x eta zenbaki askea. Gehiago falta zaitemen ez da, y askatzeko 21 bidertzetik beste aldean dagoen guztia zatitzera bidali behar dut. Bale ba. Y izango da orduan, -8 x-ken 18 zati 21. Eta baita ere, y izango da baita ere, x-ken 5. Baina, y hau zen nire lagunak poltsikoan daukan diru kopurua, ez da? Ba, nire lagunak poltsikoan daukan diru kopurua bai batean bai bestean berdina dira, y hauek berdina dira. Orduan, berdintze metodoak esaten dit, y eta y nire laguna poltsikoan daukan diru kopura berdina denez, ba, iren balioak berdindu egiten ditut. Eta orain ikusten dut hemen zer egin daiteken. Bale, badauzkat, bi zatiki berdinduta, eta MKT berdinetara jartzen baldin baditut, 21 zati bat, 21 bider x, 21 x, eta bider -5, -5, 21 berdina baldin badira, osoak ere bai. Orduan, gelditzen naiz lehen mailako ekuazio batekin, x-ek alde positibora eta zenbakiak beste aldera. Claro, 29 x baldin bada 87, x-en balioa da 87, zati 29 ez da, egiten den zatiketa, x bakarrik utzi ahal izateko eta x-en balioa lortzeko. X-en balioa da 3, simplifikatzea beharrezkoa da. X-en balioa 3 baldin bada, orain iren balioa bilatzea falta zait, bilatu behar dut. Zenbat diru dauketen ni poltsikoan eta zenbat daukan nire lagunak poltsikoan. Bueno, horretarako, hemen x jakinda, zuek erabili ditzakezue edozein ekuazio erabili daikezue, non x eta y agertzen diren. Claro, errexena, ba, hauetako bat agian hau da errexena, x eta y dauzkan ekuazioa eta sinpleena. Orduan, hori da nik erabili deten ekuazioa. Y berdin x-ken 5 da erabili deten. Hor, goran dauzketen ekuazio guztioien artean erabakitzen dut sinplena, errexena. Ba, hemen ordezkatzen baldin badet x-en balioa dela 3, ba, irena -2 da. Orduan, zenbat diru daukat nik eta zenbat diru daukat nire lagunak. Bueno, ba, soluzioa erantzuna izango da. X-en balioa da 3 eta irena -2. Laburtze metodoa. Laburtze metodoa erabili ahal izateko lehenengo ekuazioak egon behar dira txukunduta. X gaia, y gaia eta zenbaki askea. X gaia, y gaia eta zenbaki askea. Eta paren egon behar dute. Hau da, x x-en paren, y paren, berdinketa berdinketaren parean eta zenbakia zenbakiaren parean. Laburtze da, bi ekuazio hauek, giltzapen dauzkogun bi ekuazio hauek,
lana egin bi ekuazioekin, eta hemen dauden x eta y bi gai hauetatik bat desagertu egin behar da. Orduan, gelditu behar gea bakarrik batekin. Aber nola? Bueno, pentsatu behar da zein kendu. Orduan, nik erabakitzen eta adibidez, i kentzea, i desagertu behar da. Bueno, horretarako prozedura bat jarraitu behar da. Eta da, nik hemen batuketa eginez, bat negatiboa da eta bestea positiboa da. Vale, baina nik hauek elkartuko banituzke minus irui eta bi ez du zero ematen. Orduan, lortu behar ditut, hemen adibidez, minus 10 eta hemen 10 izekatik batuketa egitean, irik gabe geldituko nitzeke. Vale. Zein da zenbaki berdinak lortzeko modua? MKT bilatuz. Zein da 3 eta 2 artean MKT? Izango da 6. Bueno, nola lortzen da 6 hemen eta nola lortzen da 6 hemen? Hemen 6 ateratzen da 2kin bidertuz, eta hemen 6 ateratzen da 3kin bidertuz. Bale, hau esan dut 2kin bidertu, bale. 2kin bidertzen nahi baldin badet hau ezin dut nola nahi egin, egin behar detena da. 2x-ken 3-iren balioa baldin bada 5, bikoiztean hau biderbi, hau biderbi eta hau biderbi, 4x-ken 6 berdin 10 balioko du. Bale, lortu dut, minus 6 nik nahi nuen zenbaki hori. Hemen esan dut 3kin bidertzen baldin badet, bale. Orduan, 5x gehi 2-iren balioa bat baldin bada, 3koiztean, hau bider 3, balioa izango da 3 euro. Hau da, hau bider 3, 15x, hau bider 3, 6-iren balioa izango da hau bider 3. Orduan, ekuazio guztia bikoizten da, ekuazio guztia 3koizten da. Eta baina ikusten duzue hemen, minus 6x eta 6, minus 6 eta 6 dauzketela. Orduan, orain egiten da marratxo batekin, eta batuketa egiten da zutabeka. Orduan, 15x eta 4x 19x dira. 6 eta minus 6, 0 dira. Orduan, i desagertu da. Eta bakarrik gelditu naiz x-ekin. Eta berdinketaren beste aldean daukat 10 eta 3 13 direla. Orduan, 19x baldin bada 13, x-en balio izango da, bidertzen ari zaion zenbakia, bidertzetik zatitzera bidaltzen da beste aldera. Orduan, guztia zatitzera, 13 19 izango da x-en balioa. Vale. Zer falta zait, ekuazio sistema honen ebazpena kompleto egiteko, iren balioa falta dut, soluzioa azaltzeko. Orduan, x izanik orain iren balioa lortzeko, zein ekuazio aukeratzen dut? Bueno, aukeratu behar dut nik nahi dutena, edo hau, edo hau, edo beste hau, edo beste hau. X eta y dauzkan ekuazio bat aukeratu behar dut. Orduan, nik aukeratu duten ekuazioa hau izan da, errexena iruditu zat, horixe. Vale, nola lantzen dut orduan, nola egiten dut lana honekin? Ordezkatzen dut nik lortu duten x-en balioa hemen, 5 bider 13 gehi bi gehi bat, berdin bat, eta lortzen dut iren balioa. Goikoa goikoarekin, azpikoa azpikoarekin. MKT 19 jartzen dit guztiei, 19 zati bat 19 bider 2 eta 18 i, 19 zati bat 19 bider bat 19. Vale. Eta jarraitzen dut lanean, 19rena berdina baldin bada, osoa ere bai, 75 gehi 18 i berdina 19. Iren balioa alde positiboan eta zenbakiak beste aldera, 18 i da berdin minus 46. Hau da, iren balioa da, bidertzen ari zaion zenbakia beste aldean dagoen guztia zatitzera bidaltzen dut. Simplifikatzea beharrezko nola den, iren balioa lortu dut. Soluzioa. Nik zenbat diru daukat eta nire laguna zenbat diru dauka poltsikoan. Galdera horri erantzuna izango da. Soluzioa da. X-en balioa 13 19 eta iren balioa minus 23 19 da.